Egunon lagunok zetarren zikla salduko dizuegu. Udaberrian zetarrak arrautzak jartzen dituzte hostoen gainean. 4 egun eta gero beldarrak egiten dute zulo bat eta ateratzen dira. Jan eta jan, loditu eta handitu egiten dira. Asko loditu direnez, azala 4 edo 5 aldiz aldatzen dute. Matemagia zitxikatzen da. Beldarrak kuskua bat sortzen denborarekin beldarra zetarra bihurtzen da. 15 egun eta gero zetarra ateratzen da, tximeleta bihurtuta. Badakizue zertarako balio kapuruak egiteko zelasko haria. Badakizu nola heltzen den prozesua. Beldarra tximeleta bihurtzen dena metamorfosia.